Dani, zer egin zenuen uda honetan? Bakarrik eguzketan egon nintzen. Txeska oso polit bat zen. Eta nola jantzen kontatu. Kontatu, beste horrelakoak ez dira. We'd still be friends. Nola deitzen da zure printzipe berdina? Dani deitzen da, Dani Zuko. Dani, benetan, oso gustokoa dut zuk dantzara gonbidatzea. Orain ikusten dut gure interesatzen zaizula. Hori izan. Inoiz ez zaitut itxiko beste pertsona batengatik.